Garai berria dator Nafarroara, askatasuna arnastu eta Nafarroan eta Nafarroarentzat erabakitzeko garaia da. Baina zer erabaki, nork erabaki eta zergatik erabaki. Demokratizazio prozesu honen subjektua Nafarroako herritar guztiak izango gara. Eta erabaki behar duguna elkar bizitzeko eredua. Hau da, gure estatus juridiko eta politikoa, gure erakunde sarea, gure eredu ekonomiko eta soziala, eta baita ere, beste euskal lurraldeekiko harremana da. Nafar bidea honakoa da. Adostu ditzagun guztion artean, hainbat erabaki eta garatu dezagun oinarri bat demokrazia eta benetako subiranotasuna lortzeko bideari abia da emateko. Lehen erabakia. Altxa ditzagun alfombrak eta ezagutu ditzagun auzien atzean dauden ardurak. Kan, AHT, Los Arcoseko zirkuitoa, Itzalpeko ordainsariak, osasuna, nola iritsi gara egoera honetara. Bigarren erabakia. Artu beharreko erabaki guztiak demokraziaz blai egotea proposatzen dugu. Nafarroako herritarren parte hartzea arautzen duten gure legeak sortu behar ditugu. Kontsultak eta referendumak arautzen dituzten legeak behar ditugu. Hirugarren erabakia. Eredu ekonomiko eta politiko berria eraiki nahi dugu. Guztiona dena defendatu behar dugu. Publikoa dena, administrazioa bera, zerbitzu publikoak, ondarea. Gainera, finantza erakunde publikoa eta propioa behar dugu. Laugarren erabakia. Demokratizazioa eman behar dugu. Nafarroako pertsona guztiok eskubide berberak ditugu. Nafarroako hizkuntza politikak aniztasunari erantzun behar dio, eta beraz, zonifikazioa gainditu. Ikurren lege berri baten inguruko eztabaida ere ireki behar da. Nafarroako aniztasuna errespetatuko duena. Espetxe politikan, eskumen osoa lortu behar du Nafarroak. Eta baita eredu poliziala hitz egin, eta egungo segurtasun indarren egokitzapenaz. Gure etorkizunaren protagonista izan gaitezen. Has gaitezen, Nafarroako erakundei eskumen osoak ematen bizitzako arlo guztietan erabakitzeko. Ekonomia, gizartea, kultura, hizkuntza. Horrela, Nafar guztiok gure erabakitzeko eskubidearen jabe izango gara, eta ikuspegi eta proiektu guztiek aukera eta legitimitate berdina izango dute. Nafarroaren estatus politiko berria erabakitzeko helburuz, gizarte elkarrizketa abiatzeko metodoa zein den adostu behar dugu, erabakitze eskubidean oinarritua. Adostasunen arabera, oinarrien legea garatuko dugu. Estatus berriaren parte hartze eta erabakitze markoak erregulatuko dituena. Estatus berria zein den, erreferendumean erabaki beharko dugu. Gainerako euskal lurraldeekiko harreman ereduari eta bere erakunde egiturari buruzko eztabaida irekitzea planteatu nahi dugu. Eztabaida horrek bere garaian kontsulta bat ekarriko du. Nafarrok harreman esparru horri buruz erabaki dezagun. Nafarroa, bertako herritarrek erreferendumaren bidez erabakitzen duten bezalakoa izango da. Gure helburua da, zuk bide horretan parte hartzea, zuk duzu hitza, zuk zeuk erabaki, Nafarroak erabakiko du.